Kaixo, bideogidanetan ikusiko dugu posta, gure guaingo karbonio posta zerbitzu berri honekin, gelen okupazioa nola burutu. Bai? Lehen genuken posta zerbitzu oso antzekoa da, Zimbrarena, baina badazpade, ikusiko dugu ze pauso jarraitu behar ditu. Lehenengo pausoa, behin da berriz da importantea da, lehenengo pausoa da gelan ikusteaz okupatu beharten gela hoi, nik hemen dauzketen egutegin artean, egutegi desberdin artean hemen agertaraztea jakiteko ze txoko daun libre. Bai? Hau da, okupatu aurretiken, lehen da bizingotena da, nire pantailan hemen agertaraztea, azaldu araztea, gela horren okupazioa zein da. Vale? Hortako, imaginatu areto nagusin zerbait okupatu nahi detela, hori jungo naiz, encontrar uso compartido onta, eta hemen beraka segi, eta daukezue aukera bat, areto nagusie ikusteko zein da. Vale? Beraz, areto nagusie gehitu dut. Aurreko bideo baten azaldu bezala, hemen azaltze zaizkiten itzorduk die hemengo egutegitan aukeratuta dauzketenak. Hemen dauket nire kalendario aukeratuta, kenduko banu, jazta beltzez azaltzen, baizik eta azaltza bakarrik inguruko marrak, ez dut ezer ikusten. Vale? Jakin nahi balimat, bestei gabe, egutegi hontan, areto nagusin, gela okupazioa, klikatu bertan, eta azaltze zait, okupazioa zein dan aste jakin baten. Badakizue, aste batetik bestea pasatzeko, hemen botoia eman, eta listo, ez, batetik bestea pasatzeko aukera daukazuela. Baina aste honetan, orduan ez okurritu, norbaitek ikuste bali mau, behatzitertatik amarretan libre daula, okupatu dezaket areto nagusie, baina ez behatzitertatik amartar dita. Orduan, lehenengo gauza importantena da, gela honen okupazioa ikustea. Hemen propio jarri dizuet, zabadaukezue, itzordu bat ordu berdinen ikusiko dugu nola jakin zein dan onartu eta zein ez. Baina lehen da bizi okupatu aurretik ikusi gela honen egoera zein dan. Interesantea da, nire ustetan bintzat, eta nik askotan horrela jokatzet, hemen eskubiko botoia eman ezkeoz, kalendari honen, egutegi honen propietatek aldatzea. Bat, nahi balimat izena moztu, kendu kalendarde zeakin, beste gabe, azaltzea A00 areto nagusie, baina hau baino importante guanetzako da kolorea ematea. Ikusiko dugu, kolorea hartuko gorrie, txilioi bat zerbait, desberdintzeko egutegiko, nire egutegi guztioetatik beste hozin itzordutatik. Zola hartuko banuke nire kalendarioko lehen banitun itzorduk, hau da bik ikusteko, badakit zein dien areto nagusikok gorrik diela, eta badakit nerek beltzez daudela, orduan kolore jokunekin erabili, zesta berdin dena beltzez ikustea eta ez jakitea nun zer daun. Orduan, hemen nahiko banuke, adibidez, gela hau, txepetxak gela, bideo grabatzeko gela ikusi baitare, hor barkatu bere okupazio ikusi, jungo nitzeke, hartuko nuke, añadir, eta hemen txedokezue txepetxa ikusteko aukerakin. Editatu ingote, lehen bezala, eta jarrikot kenduko kalendarrau, eta emango jot, adibidez, kolore berdea desberdintzeko. Ez da ikusten bere itzorduk ez daulako aktibatuta, hau dena azalduta daua beste agendetan dola, ez? Aktibatuko bagenu, azaltzeie, gela hau, noiz daun okupatuta, bale? Ez bali main nahi, nastea, areto nagusiko okupaziokin, klikatu areto nagusi, eta kendukoa, klikatu nire zeakin, nire kalendarioa, eta azalduka soilik gela honen okupazioa. Orduan, lehenengo pausoa, gero urrengo bideon esango nola okupatzea, baina lehenengo pausoa izango gela honen zeak ikustea, gela honen okupazioa zein den ikustea, okupatzen hasi aurretik. Ohar bezala, hemen hartuko soilik, hemen aipatu izueten ezaugarri hau, gela bi personak okupatu dela, sistema goaingoz karbonio kutzin du, ez du zinbarrak itezun bezala atzea bota, baina jakiteko zein da onartuta, hartu dagokione imaginatu hau hartzetela, eskubiko botoia eman, abrirre emate jozue, eta hemen jartzeu daula baztertuta. Hemen kasuetan mekatronikako azalpenan, okupatu du, lehenik okupatuta zion leku baten gainen. Segurazki etzekilako, etzulako ikusi, zertzen horre okupatuta. Orduan jartze horre txazado, eta hartuko nuke beste hau,
eskubikotea eman diot, abrirreman eta aceptado. Bai, Nerea Sanchizek jarritakoa. Beraz, esan bezala, pauso importantena lehen da bizi da, gelen okupatzen hasia horteken, gelain okupazioa zein dan jakitea. Agur.